aukera tu rola. Euskaraldia, 11 egun euskaraz azararen 23tik abenduaren 3ra Euskal Herri osoan eginen den ariketa kolektibo bat izanen da. Bere helburu nagusia euskaldunen hizkuntza iturak aldatzea da, euskararen erabilera hundituz. Ekimen honetan Nupeko ikasle, irakasle eta langileok ere parte hartuko dugu noski. Euskaraldian parte hartzeko bi modu daude, Ahobiziren rola hartuta edo Belarri Prestizan da. Ahobiziok, ahobizei eta Belarri Prestei euskaraz hitz egingo diegu. Eta ez ezagunei lehenengo hitza euskaraz izango da. Eta Belarri Prestak, ni Belarri Prest izango naiz, eta egun horietan euskaldun guztiei esango diet nirekin euskeraz, aunque a veces os contesto en castellano. Nupeko irakaslea naiz eta euskaraldian parte hartuko dut eta Belarri Prest izango naiz. Ni Nupeko ikaslea naiz eta euskaraldian ahobizi izanen naiz. Nik Nupeko ikaslea naiz eta euskaraldian ahobizi izango naiz. Euskararen alde nagolako eta euskara sustatzeko prest nagolako. Ni Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikaslea naiz eta euskaraldian ahobizi izateko konpromesua hartuko dut. Ba, uste dut unibertsitatean euskarari indar handia emango diola eta euskaldunontzat aukera paregabea dela gure hizkuntza sustatzeko. Euskaraldiak Nupen euskaldunak armairutik ateratzen lagunduko duela pentsatzen dut eta baita euskaldunak ikustarazten. Eta zu ze izango zara egun hauetan unibertsitatean? Ahobizi ala Belarri Prest? Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea naiz. Euskarak ikasteko, irakasteko eta lan egiteko baino gauza gehiagotarako balio dezakela gogoratzeko ongi etorriko da euskaraldi hau. 11 egun iraungo duen aldi hau, baino 11 jarrera aldatzeko balio dezakelakoan gaude baita ere.